jaio zen. Bere ustez garrantzi handia dauka 2009an Islandiako lehen ministroa izendatu zutelako. Eta mundu mailan aukeratu den lehen presidente lesbiana izan zelako. Lynn Conway, 1960an lana egiten hasi zen IBM lantokian, ingenieriako enpresa bat. Eta txip batzuk hobeto zituen. IBM-tik bota zioten generoz aldatu nahi zuelako. Ben Barnes, Estatu Batuetako neurobiologoa izan zen. Zelula mota desberdinak aztertu zituen. 1987an generoz aldatu zen eta Barbara zuen izena orduan. Generoz aldatu eta gero emakumea izateagatik sexismoa salatu zuen. Sally Ride, 1951an jaio zen eta 2012an hil. Sally Ride fisikoa zen eta NASAn nahi zuen hildan, astronauta bezala. Prentxako anuntzio baten ikusi zuen altziela Londresetik eta behar bat intzun, orduan NASA sartu zen. Eta NASAn espaziora juntzen eta lehenengo emakume amerikarra izan zen espaziora juntzen eta hirugarrena munduan. Lehenengoa Valentina Tereshkova izan zen eta bestia Svetlana Savitskaya. Eta NASAn ibilbidea bukatu zuenean, unia intzilien liburuak zientzilaria izatea animatzeko eta 1985an argitaratu zen lesbiana zen. Sally Ride, 1951an jaio zen eta 2012an hil zen. Estatu Batuetako lehenengo neska izan zen espaziora joaten eta munduko hirugarren neska izan zen espaziora joaten. Lehenengo izan zen Tereshkova, Valentina Tereshkova, 1963an. Eta bigarren izan zen Svetlana Savitskaya izan zen 1982an. Hilta gero konfirmatu zen Sally Ride lesbiana izan zela.